2008an aterazio diktamen bat, kasu honi buruz. Eta Espainia estatuari zuzendua, esan zion argi eta garbi, fondora sartu. Aktibitate politiko legitimoak inoiz ezin direla penalizableak izan. Inoiz ere ez, beraz, makroprozeso hauek, astelenekoa eta gaurkoa, belirateke hasi egin beharko. Baina horrez gain, Euskal Herrian aditu talde bat egin da epaileak, abokatuak, penalistak, eta unibertsitateko katedraduna biltzen direnak, atzo bertan, Gasteizko parlamentuan ondorioan idatziz. Eta ondorio horietan, argi esaten dute, ondorio global bai. Makroprozeso hauek disparatu da. Kanabide bat eta disparatu da. Baina dute horregatik esaten nola globalean, esaten dute zehaztu ondoren. Eta edukian ikusten da beste, hemen, alderdien legearen edukia, berez penala ez dena trasladatu egin dutela, kode penalera hau egin izateko eta ezin da egin. Gainera, 11 urte luzetan egon direla espresioa egiten da. 11 urte horietan ez dutela ezer berri. Zer dalata orain egiten dena. Gero, hau ere larria da oso. Polizia instruktoreak izan zirenak orain perito zientifiko bezala bakiztuna dituzte. Eta hori da Roma bakarra. Gainera astelenean adi entzun genuen gazte asko egindako deklarazioak eta zen torturapean lortutako akusazioak eta autoakusazioak daudela. Horregatik guztiagatik makroprozeso hauek ziren hasi ere, baina hasi da, modu honetan hasi da, eskandalo honekin hasi da, eta guk eskatzen duguna da, lehen bailen amaide dituzen, guztion absoluzioarekin, eta gu itzul gaitezen lehen bailen Euskal Herrira, bakearen, eta elkarbizitza baketsuaren eta demokratikoaren aldeko lana egiten hori baita azken batean egiten. Eskerrik asko.